Mediku bezala dudan eskarmentu luzean ez dut honelakorik ikusi. Benetan sartu zaio buruan. Oso zaila izango da kentzea. Nire herrialdean oso gauza arraroak gertatzen dira, baina ez hain arraroak. ¡Hijo mío! ¿Qué necesidad tenías tú con la gota que estaba en casa, comiéndote tu bueno puchero? ¿Qué necesidad, hijo mío? ¡Hijo mío! Beno, ebaki biharko da. Ez dago beste konpondiberik. Jainkoak lugan, diezagula, bisturia. Tari, No sé si rezar a la Virgen de la Magdalena, a la del Rocío o a la Virgen de Begoña. Bere erabakia da, ez dago atzerra egiterik, Godspeed. Hombre, que no tengo todo el día. ¿O hacen? Oso ondo. Primeran. Bukatu dugu. Azkenean nire ametsa bete dut. Orain Gernikako arbola, baino euskaldunagoa naiz. Ase, enborrak moztu, harriak jaso eta poteak edateko gogoa. arrakasta handia izan da. Eta Donald Trumpi egiten badiogu. Eskerrik asko guztioi. Patxi izango da nire izena. Montera txapelaren truke aldatu dut. Eta kapotea aizkoraren truke. Txus! Hijo, que te vamos tú con tú, que te vamos tú con tú. Bueno, tira lo que quería. Amachu. Así vamos a descansar todos.